Bueno, ba, igandeak inauteriak hemen ditugu berriz, eta igandeko kontzertua gutzako, ba, tolosar askontzako bezala da, ba, hoxe, erregoi kontzertua da txupinazoa bezala, ez? Txupinazoa baino garrantzitsuagoa, nik uste. Pues el concierto para la banda es lo más bonito del año. Ez dauka zer ikusirik beste egiten dituzun emanaldikin. Tolosar batentzako, ba, denok urte osoan, ba, itxoiten ari gean kontzertu bat. Pero para nosotros es algo grande eso, y la diana es tremendo, porque estás el pueblo, estás el pueblo. Eta barru-barrutik bertan parte hartze deunak asko sentitze deun kontzertua da. Ba, txistulari banda urte guztian zehar, bueno, abuztuan izan ezik, igandero jotzen dugu Diana, goizeko 9:15 gutxitan, igandero eta urteko zenbait jaiegunetan, eta bueno, urte guztian zehar Diana horiek jotzen, ez da noski inauteritako Diana bezain beste jende egoten, baina horren ondoren igande jakin batzuetan kontzertuak daudenean, eta igande hontan bereziki ondoren kontzertuan sortzen den giro hori, ba, jo, bai da bultzada handi bat. Nik uste jendeak hor sentitzen duela ja inauteriak, badatozela eta hor hasten diala, bai, inauteri doinuak hasten dianean, jendea ja martxan jartzen da. Bueno, eta gaurko kontzertuan entzungo dian, doinuak aipatzeko pixkat, ba, bueno, inauteri giroko oso ezagunak dian, pastelero eta baratzako pikuak aipa ditzakegu, edo hirugarren habanera, edo habanera txistu bezala ezagutzen dana. Eta, ba, bueno, adibidez, kontzertua hasten dugu, Segurako goizarekin, edo Alborada Segurakin. Eta kasu hortan, ba, bueno, aipatu nahiko genuke adibidez, Paco Gereñu, Tolosan hainbeste urtetan bizitako segurarra justu, ba, Alboradan, abesti honek badu plegaria zati bat, eta Alboradan nola plegaria hori abesten zuen Pacok, eta bere ingurukoak ere abesten jarri hasten zituen, da, bueno, ba, gutzako oso abesti berezia da, puntu horrengatik ere. Beste abesti bat aurten joko duguna, Tapatzun izeneko abesti izango da, gure repertorioan, berria, eta, bueno, ba, 2012garren urtean Ander Letamendiak, idatzi zuen, gure bandako, txistulari bandako zuzendari izandako hainbeste urtetan Iñaki izandakoaren, anaia, Ander. Eta, bueno, ba, inauterietako idiarena doinuan oinarritutako jolas antzeko abesti bat da, eta, ba, abesti hori sartu nahi izan dugu, pixka bat Anderri eskertza modun edo, txistulari bandarako moldatuta, eta horixe izango da abestietako bat. Bueno, eta gure kontzertuko beste abesti kutxunetako bat, Lexiarena izaten da. Eta, bueno, hau lehen aipatu dugu Iñaki Letamendia, ba, pixka bat atzerago joanda, Iñakiren aurretik, Miguel Martínez de Lezea izan zan txistulari bandako zuzendaria, eta haren omenez, sortutako abesti bat da, izena hortik dator, Lexiarena, bai, Lexiaren abestia bezala. Eta Lexiaren habanera hori urtero urtero jotzen dugu, eta gutzako oso oso momentu berezi izaten da. Bueno, eta bukatzeko aurtengo kontzerturako, ba, sorpresa edo txiki bat, prestatu dugu. Inauteritan herriak hainbeste kantatzen eta dantzatzen duen abestia, Baila Negra, moldatu digute Topi eta Txirrik, eta, bueno, ba, jendea kantan eta dantzan jartzea espero dugu. Bueno, eta kontzertua bukatzeko, hiru damatxo, txistularien artean, oso ezaguna dan doinua. Eta, bueno, aurtengo hontan, bai abestia eta bai kontzertua ere, bazpare, dedikatu nahi diogu gure txistulari bandako partaide bati. Gu gure kalkuluak egiten ibili gea eta, ez dakit, susmoa daukau Xabier Zelaia, Txirritak, inauteritako azken kontzertua izango ote duen. Eta, bueno, bazpare, abestia eta kontzertua beai dedikatuko diogu. Oraindik luzeako dauke, ez? Bere telefonoa gordeko dugu eta tarteka igual kaso egingo dugu oraindik, Txirri, etorriko ez jotzea, osea, ba. Baina, bueno, bazpare, dedikauta geratzen da. Técnicamente es un concierto súper normal, sano, lo que es la partitura, exacta. Tocar todas las piezas del carnaval de Tolosa, bien tocadas, porque luego las charangas hay gente que desvirtúa un poco las canciones y bueno. Y en la calle se toca muy distinto. Baina aurten esan diatenez eta enteratu naizenez, ba, bueno, Milan azkeneko urtea dela. Pues mucha emoción, la verdad es que me supone mucha emoción tocar el concierto de despedida de mi hermana. Niretzako plazer bat izango da egun eta momentu horiek Milakin konpartitzea. Me hace mucha ilusión, mucha. Nola definituko nun gorra? Izaeraz gorra, burugorra, egoskorra. Se lanza a todo sin miedo a nada, lucha, lo consigue. Ba, esaten bezala, siempre te coge con los brazos abiertos. Es que lo da, vamos, si tiene tres, te da cuatro. Torbellino, potencia. Batzutan salsinta xamarra, baino, ez? Eta gero azken finen ere bai dala bere ideiakin oso leiala dala. Bihotz onekoa eta borondate handiko pertsona. Beti nola prest daon dana egiteko, ba dana abarkatu nahi hori, eta askotan esate digu, ez, lasai, poliki. Baina ezin du, ezin du. La verdad es que es muy grande como hermana. Bueno, la pasión por la música en casa hemos tenido a la aita, que ha sido muy, muy de sociedad de Tolosa, ¿no? Ni moto bat nahi nun, eta moto bat nahi nun. Eta aitak esan ziten, bueno, moto erosiko izut, saxofoia ikasten bazu. Aunque él no ha tocado nunca, pero bueno, él siempre con la música pa'lante y... Eta ni saxofoia ikasi nun, baina motoa gero nere dirukin erosi nun. Ba, aitak ez ziten erosi. Hodei Ertzeko taldekook aurten 40. urteurrena ospatze dugu, urte guztien zehar hainbat ekitaldi ospatuko ditugu eta gaurkoan, Tolosako bandarekin batea inauterietako abestiak abestuko ditugu. Azkenen, tolosarrok inauteriak oso barrutik eta oso ilusio handiz bizitzen ditugu, batez ere inauterietako musika eta inauterietako kantak, eta beraz, kontzertu hontan parte hartzeak, poz handia ematen digu, ilusio handia. Bonak zituen bi banda, ikasleen banda eta heldun banda. Eta gu sartu ginen ikasleen banda, gure garaien, nola adin txikiko ginen, bai bandara joteko baimena, municipala joten zan gure etxea, papertxo batekin, eta han gure gurasok sinatu egin beharko zituen, ados zeudela gu banda joteko. Baina hasi bandan ez zan instrumento guain hasten dien bezala. Zan paperak pasatzen al saxofón primero nere kasun, orduan zeuden primeroko bezala Carlos García Carraca eta José Luis Santín. Eta ni eta Maria Eugenia egon ginen las niñas, oso babestutak eta oso zaindutak, oso ondo. Ze ateatzen ginen beraiekin eta juten ginen altzaruztarra eta ardoak eatea gure garaien. Gero esatezun, bueno, ja hasi instrumento ekartzen, eta ja saxofoiakin hasten zinen, eta ja topea zan cuando, segi malumbresea, traje itea. Guztira, ni beti esatet 47, musikari bezala. Bandan izan gea urtetan kuadrilla bat. Bazkarik, bidaiak, kontzertuak. Entsaio ondoren eta elkarrekin ateatzen ginen orduan poteatzea. Gazte-gazteetatik haste zeanen, azkenean amak beti esateu famili bat bezala bilakatzen dala. Orduan Luis Mari izan gure irakaslea. Baina bai egia dala azken finen, disiplina bat eskatzen dizula. Nik uste dut beak ere sartu zigula pixka bat, oi, el compromiso de la banda. Nik uste dut hori barruan eramaten dan zerbait dala. Konpromisoa gaur egun kolektibo baten hola, ez dala horrenbeste ikusten holako konpromisoa. Orduan egia esan urte asko pasatzen dituen jendeak bertan, ba, egia kriston meritoa dauke. Baina famili edo elkartasun eta kidetasun hori nik uste dut lagundu diola horrenbeste denboraz bertan eoten, ez? Mi hermana, 365 días ha estado pensando en la banda. Da pertsona bat oso gutxitan kale egin dula ensaiota o kontzertuta. Ni nerea sentitzen dut. Una mujer que ha luchado un montón y vale mucho. No ha habido día que no salga la música o la banda en nuestra casa. Bai, hoxe, nere bihotzeko parte bat da. Eta banda uzten du, baina Pintxanan jarraituko du. Ella también empezó casi casi como con la banda y también con gente muy mayor, con gente muy conocida del pueblo. Jose Mari Mendibil, Xanti Balza, Antxon de Pedrokin. Hoxe, nere bigarren gurasok izan die beti eta ni gusto-gustoa ibili naiz beti Pintxanan. Pero luego, poco a poco, esa gente se ha ido retirando, no sé, y al final ella se quedó como la alma mater de la Pintxana y todavía sigue, y bueno. Eta hori ez dut uste oso errez utziko dun zerbait danik. Txarangatan jarraituko dut, bai edo bai. Pintxana, Aiola eta San Esteban, netzako beste mundu bat da. Oso ondo pasatzen duelako, izugarri disfrutatzen du, bai antolaketan, bai egunian bertan jotzen. Inauteriko piezak asko, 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 asko gustatzen zaitelako. Azkenean musika maite baldin baduzu eta giroa polita baldin bada, Gora inauteriak! Egiten duzu eta oso gustua egiten duzun zerbait da. Nere etxekoak, nere ama eta nere gizona. Eta luego, ¿sabes lo que pasa? Que yo, estos 47 años, los he vivido mucho con mi madre y con mi marido. Me cuidaban las niñas para que yo iría a la banda, entonces pa mí. Eta nekin, beti, ba, kontzertu dauket edo eaman, ekarri, ez dakit zer, osea, beti, beti, beti. Bueno, aurten gure soziedadeak, elkarteak, sukalde elkarteak, ospatzen ditu, ba, bere 50 urteurrena. Eta bueno, ba, bandak, gonbidatu gintuen, ba, jotzea, ba, gure himnoa, eta bueno, hemen prest gaude zea bea beraiekin jotzeko. Guretzako da ohore bat, bandakin, zea, egitea. Gora Tolosa, gora Tolosako karnabalak, gora sukalde, gora tolosarrak. Bueno, gu daukagu urduritasuna, ze bandarekin abesten dugu gaur, eta claro, guretzako lehenengo aldia da, piezak ez daude koruantzako moldatuak, agudoak dira, baino nik uste hartuko dugula arnasa eta lortuko dugula ondo abesten. Eskerrik asko, lankide bezala, zuzendari bezala, eskerrik asko. Jarrai dezala orain arte bezala, ez aldatzeko. Eskerrik asko emandako guztiagatik, erakutsitako guztiagatik. Eta badakila, nahi duenean hemen gaudela. Que aunque digas que vas a dejar la banda el domingo, yo sé seguro que la banda va a estar siempre en tu corazón. Muxu handi bat, Mila, disfrutatu, oraindikan txarangatan ikusiko gea. Eta muxu erraldoi bat.